Kaixo, nik bi testu motz irakurriko ezkizuet, eta lehenengoa da bizitzai buruzkoa. Hiztegiak dio, izaki bizidun baten jaiotzetik heriotzera doan denbora bitartea dela bizitza. Baina ez dakit egia osoa dioen ala ez. Guk bizitza maite baitugu, eta hiztegiak dioen asoilik balitz hitz horren esanahia ez genuke hainbeste miretxiko, ez? Beraz, bizitza definizio hori baina zerbait gehiago da. Zer da zuentzat bizitza? Nire ustetan, jaio orduko ematen diguten aukeratz beteriko zaku bat da bizitza. Gure esku dago eraikitzea, etekina ateratzea. Arazoa da, hasierako zakuaren edukia ez dela berbera izaten denontzat. Guk ez dugu kexatzeko motiborik. Beraz bizi. Gerran dauden herrialdeetan, jananek ez lortzen duten etxeetan, matxismoa zapaltzen dituen soinekoetan, ihes doazen itzalizuetan, guk beste aukera ez dituztenekiko errespetuz bada ere, bizi dezagun bizitza. Eta gero, bigarren testua irakurriko izuet, eta bere izenburua gorantz. Ze polita den bizitzaren aldapan gora joatea. Gailurra helburu izanik gehienetan. Behin puntara heltzean, ez dugu antzen bat iraungo dugun jakiten. Horregatik, oharka behartzen gaitu beherako bideak. Min egiten digu. Barrena erortzen zaigu, norberarekin batera. Inguratzen gintuzten loreak sasi bihurtu direla iruditzen zaigu. Eguzki atzean utzitako gailurretik ezkutatu dela. Itxuritako izuerdia lurrundu. Eta orduan, erori egin gaitezke. Lur jo genezake. Oraindik ez dugu ikasi, jausi beharrean, hankak lurrean jarrita berantz irmo jaisten. Eta nekez ikasiko dugu. Beraz, ez alda hobe sekula gailurrera ez iristea, beti gorantz ibiltzea. Horregatik dira ametsak hain berezi betetzerako bidean.